erromatarrak Euskal Herrian. Euskal Herria erromatarrak etorri zirrenean. Erromatarrak Euskal Herriera kristorreko bigarren mendean iritsi zirenean, antzeko kultura ezaugarri, ohitura, bizimodu eta hizkuntza berezia euskera zuen lurraldea aurkitu zuten. Erromanizazioa, hau da, lurralde bat bereganatzeko prozesua, etzen modu berean eman leku guztietan. Barraldean adibidez, nahiko ola izan zen, hegoaldean berriz sakona eta eraginkorra. Erromatarrek lurraldea bi multzo nagusitan antolatu zuten, Ager Baskonun eta Saltos Baskon. Ager delako isurialde mediterraneoak hartzen zuen lurraldea osatzen zuen, nekazaritzarako oso aproposak ziren, bertatik ardoa, garia eta olioa lortzen zuten. Saltos delakoa, isurialde Atlantikoko lurraldea menditxoagoa eta basoz beteta zegoen, nekazaritza mota hori ere ezagutzen zuten, baina abeltzaintzak, mehatzaritzak eta baita esklaboak eta mertzenario lortzeko aleginek garrantzi handiagoa izan zuten. Gizartea. Erromanizazioa gure artean kristorreko bigarren mendetik kristondorengo bosgarren mendera arte eman zuen. Euskal Lurraldeetako biztanleen eta erromatarren arteko harremanak adiskidetsuak izan ziren, eta hori esker baskoiek beren lurrak zabaltzea ere lortu zuten, Kalagurriz eta Jakalekuko. Hemengo biztanleak erromatar armadan sartu ziren eta Ingalaterrako edo Germaniako gerran ibili ziren. Nahiko ezaguna da karistiarrek, bartzuluek eta baskoiek osatutako armada taldea, Kohors bigarrena Baskon. Euskal Lurraldeetan gutxi edo asko erromatar ereduko elementu politikoak, sozialak, ekonomikoak zein kulturalak errotu egin ziren. Erromatar hiritartasuna zuten biztanleak oso gutxi ziren Euskal Lurraldeetan, indigenak bertako jendea libreak ziren nagusiki. Jabetza. Erromatar gizarteko elitek, konkista eskubideen oinarrituta, aberastasun handia lortu zituzten. Horrek albidatu zuen lurrak komeni zitzaien banatzea, soldaduei, koloniei, jatorriz erromatarrak ziren nekazariak, indigenak leialei, era horretara modu askotako nekazariak sortu ziren, gehienak lur jabe txikiak, eta batez ere etxerako ekoizten zutenak. Bizilekuak. Hirietako eraikinak zurez, harriz eta morteroz egiten ziren, batzuetan aperitxuz ere bai, eta teilatua buztinezko teilekin estaltzen zuten. Landa, eremuan baziren alde batetik erromatar ereduko etxalde handiak, bila bituak, eta bestetik nekazarien etxea palagoak. Herriak eta hiriak. Saltos esparruan kolonizazioa etzen oso sakona izan, dena den hainbat hiri sortu zituzten hala nola. Lapurdun, Baiona, Oiaso, Irun, Forun, Foruan, Benoska, Zaroz edo Getarien eta bar. Erromatar garaiko hirien funtzio nagusia etzen ekonomikoa, politikoa baizik. Aberastasuna etzen hirian sortzen, hirian gastatu egiten zen. Ebre baiaren arroan, Ajaren ordea, erromatarren eragina oso handia izan zen. Gure artean, erromatarrek sortu zituzten harriz egindako lehen hiriak Kalagurriz, Kalahorra eta Garakurrizekin Alfaro batera badira beste batzuk ere, Pompaelo, Iruña, Beleia, Iruña Oka, Andelos, Muzabal, Mendigorria, Kara, Santa Kara, Kaskantun, Kaskante, Junberri, Irunberri. Ekonomia. Produktu berri ugari ekarri zituzten erromatarrek. Garia, olioa, matza, frutarbolak ere sartu zituzten, besteak beste gerizia eta pikua. Edarietan garagardoa, ardoa eta zagardoa egiteko teknikak. Zenbailekutan, mehatzaritzare landu zuten urrea, beruna, estainua, kobrea, burdina eta merkurioa lortzeko. Artitorritik, jako harria adibidez, zigarra, kobrea eta burdina atera zituzten. Oiasoko, portutik bideratzen zuten mearen garraioa. Jardura berriekin lotuta, hainbat tresna berri ekarri zituzten erromatarrek. Golde erromatarra. Goldeak lurra erresago biratzen albideratzen zuen, horrela, usta handiagoak eta hobeak lortuz. Ubideak, ura nora nahi eraman zezaketen, soroetara landariak urestatzeko, nahiz etxetera, txeko ur beharrak asetzeko.
Erromatarrek artisautzare intartu zuten. Horren eredu, terra sigila eta motako zeramika. Era berean, zait eskulan gintza taier egon ziren gari hartan. Bereziki, hiri inguruetan, arotzak, arginak, telaginak, beragileak, oialegileak, laurgileak, ostunak eta bar. Merkataritza, erromatarren garaian asko indartu zen, galtzada eta itsasbideen bidez. Gari hartan, Euribarrarekin eta Aliako goaldearekin izan zituzten harreman komertzialik handienak. Produktuak garraiatzeko eta lurraldea kontrolatzeko galtzadak, bideak eta ibaiak zeharkatzeko zubiak eraiki zituzten. Dirua metalarotik ezagutzen bazen ere, erromatarren garaian merkataritza jarduerarekin batera edatu zen. Kultura eta artea. Latina batez ere edatu zen, administrazioarekin harremanetarako ezinbestekoa zen lehenengo mendetik eta horrelako inskripzio guztiak latinez agertzen dira, eta pixkanak alfabeto latinoa lurralde guztietan zehar zabaldu zen. Euskara eta latina elkarrekin bizi izan ziren mende askotan, eta horrek ondorioak ekarri zituen. Estetik latina goi mailako eta elizaren hizkuntza bihurtu zen, bereziki Iberoerroan, asko zabaldu zen, baina herritarren artean euskara zen ia hizkuntza bakarra. Zenbnezmenei dagokionez, imperioaren toki gehienetan politoismoa zen nagusi. Euskal biztanleren gehienengo zabala bereziki nekazari eta abeltzaina betiko zinismen tradizionalen jarraitzailea izaten jarraitu zuen. Arteari dagokionez, egin nagusietan oso garrantzitsu bihurtu ziren eraikin publikoak, foroak, teatroak, zirkuak, termak, Lekuko, Lodosako akueduktua, Goiasako termak, edo Antolaseko hurbiltegia. Ieta rituarik ohikoena errausketa zen, bai bertako jendearen artean, bai erromatarren artean ere. Euskaldunen ohitura arrautzak arrezpila batean erortzea zen, erromatarrenak aldiz, nekropolietan hilobiratzea. Santa Elenako nekropoliza, Goiason. Hildakoaren arrautzak, bustinezko arrautze ontzi baten sartzen zituzten, eta ontzi hori zenbait objektukin txamponak, zipuntak, metalezko apaindurak torperatu egiten zuten. Merkataritzaren beherakada, kristondoren hirugarren mendean hasi zen, imperioak arazo larriak zituen iparrekialdeko tribu barbaroen presioa zela medio. Kristo horrek ondorengo 406 urtean Hispania iparraldeko tribuen menpel hori zen, baina ordurako apenas zegoen erromatar arrastorik Goiason eta gainerako erromatarko kaluketan. Marmolezko antzinarotik egurrezko ardiarora pasa zen Euskal Herria.